Egunon, danoi, batez ere egunon, gazte koloretsu hauei, ongi etorriak, lasai etorriak ego. Hala ere badakizue, ilusio handiz aritzen direla, hau dena prestatzen, batzutan nekatuta ere ibiltzen direla. Protagonista bezala utziko deu, eta baino jarraituko dute jotzen, eta gaztetxo... Egoera, gizarteko egoera eta eman diren aldaketak direla medio laguntzak kanpora eman beharrean bertan ematea erabaki izan da. Eta aurten ere, badakizue zuen seme-alaben bidez ekar litekeela bai janaria, bai bestelako barneko arropa, itzulera. Laurelia, Igo Olzarrila bezaren.
Bigarren saria Amagoia Romarentzat. Zorionak Amagoia eta eskerrik asko ginen izena. Lapur bat Donostian. Zorionak Ander. Antolatzen dituztela hirua ateratzeko. Eta gaurko egunean, angela aurreko aterpetxo horretan, taberna bat izango dezuen, zerbait jan ahal izateko eta zerbait hartu ahal izateko.